Osteguneko hauteskundeak esanguratsuak dira, aurreratuak dirako alde batetik, iaz egin zituzten azkenengo aldiz hemen Ipar Irlandan, eta oraingoan ikusita errepublikanoen eta unionisten arteko gobernu behartuak hainbat gai gatazkatxuri ezin izan ziela konponbiderik topatu, bien arteko ezin ikusiengatik, eta besteak beste oraindik gatazkaren ondorio sortutako diferentziengatik, aurreratzea erabaki zuten hauteskundeak, Sinn Féinek aurreratu zituen, besteak beste, iaztik ona hainbat gauza aldatu direlako, ez bakarrik gobernu harremanak okertu direlako, baizik eta baita ere Brexita sartu delako tartean, eta horrek komunitate unionistan ere eragin duelako halako desenkontru bat, ezta? Alderdien artean eta herritarren artean, herritarrek Brexitaren aurka bozkatu zuelako. Gauza hori guztiek bultzatuta, hauteskundetara deitu dute eta ostegunean izango dira. Berria bertan da, Belfastetik emango daien berri, eta egun hauetan bide batez, pixkat, Ipar Irlandako egoera azaltzeko baliatuko dugu. Gaur Falls auzotik ibili gara, hementxe hauxe da auzoa, langile auzo katolikoa, gatazkaren alderdi asko bizitakoa, eta historialari batek egin du gurekin bidea, eta azaldu digu, nola hitzez hitz, hemen kale ertz bakoitzak daukan bere historia zatia. Hori guztia bihar berrian esplikatuko dizuegu eta hurrengo egunetan gehiago.